luzeko ez, familian ikusteko ordua iritsi dela, alde txarra, harriko egiteko momentua da. Baita ere? Bai, orduan apustu egin, danok sofan jarri, eta onenak, beste zela harrikorik egin, esate baterako Eta asteo zuen. galtzaiek garbitu dezatela. Claro, Jo. apustuak egiteko Miluzek etxeko momentua da. martxa antolatzen ere lagunduko duelako. Dinot. Oso ona, Dinot. Zait. Neska, konkietarri, izen moduz? Ondo. Garazite Maialen, hementxe, ja, veteranuen leku hartuta. Garazi izen moduz? Ikusten da bizitza Presio hortik? pixkat. Presio apur Veterano bat. lekuan. Hirugarren saioan irutxue, bai, 280 euro. Ondo? Bai. Da gaur lehiarako prest. Bai. Ongetorri, neskak. Mi esker. Asier eta Eluska bestetik, zuek ere ez dakit halako demarik edo badaukazuen. Batek irabazten badu, besteak, edo batek erantzun zuzen gehiago eman ezkero, harriko egin dezala besteak, horrelakorik ez? Ez, Batuta dago kasu honetan, bale, fenomeno, egia da, lehenbiziko saiora etorri, finalera heldu zinetela, dagoeneko pilatuta dituzue 186 euro, gaur ere helburua beste hainbeste egitea. Claro. Ja, alegin dugu, Ja, ba, alegin dut, azorte hon. Ongetorri. Galitzeta Iker, gure bikote berria zemoz mutilekari. Ba, ondo. Nondi zatoz? Ni ondarrutik. Iker, nondi? Ni garniketik. Eta lagunek zari, Gazteizen Baina- ikasten dugu eta betiko launa da. Unibertsitateko lagune, baina lagun handi. Lagun handi. Jarri digute Hori, guri. hori. Gure Lagun txuleta handi, honetan, etori ezberdina da aritz. Lagun edo Lagun lagun handi, handi ezberdina da. Iker, esaria sarratuko, klaro. Ke ba, Ikusten ez. gertatzen dana gertatuta, bez? Claro, ez ez. Oso ondo, zein dasmue, Iker? Nik uste da asmue, botin bie jutit, nik uste dia viaje bat itxeko, zoze. Oso No, ondo, mira, viajetxu bet, bide afaritxu bet, edo esperientzia bizi. Bai. Abo, mutilek, ongietorri, Eskerrik asko. Era denok prest gatela ikusita, ea harrikoa nork egin behar duen gaurre. Aztera goaz! Apusturik ez du egin zuketanik. Egia Ondino. da. Hasi beharko gara Iritsiko da, apustuak baten bat, egiten. Bai. Garazi Maialen zerokin hasiko gara, jokuen, garazi kasi aurretik ja leku hartzeko. Ni, gureako. ni. Bueno, pareetara goaz, ez dakinik zer urreta begiratzen duzuen, garazi? Ez asko. Tarteka, inspiratzeko ez? Ez. Maialen satelitiei buruz berba egingo dugu, askotan ez da zer urra begiratu behar. Satelitiei buruz berba egiteko. Nordu maire? Ni. Hartu leku egarazi mesedez, eta pareetan gaur eguzki sistemako satelitak alde batetik, eta dagozkien planetak, bestetik. Zorte hon? Ilargia. Lurra. Zondo? Caronte. Saturno. Titania. Neptuno. Biakatx. Caronte. Marte. Rea. Hartu leku egarazi mesedez. Bueno. Eta sikiera ez ditugun lau akatze egin, puntutxo batzu pilatzeko aukera izan da. Ja, baina, ze motel. Bai. Ze motel, martxa Sateliteak, pur bat edo. jarriko ditugu, aktibatuko Bai. ditugu Blokeatu sateliteak. naiz, Ilargia eta lurra ondo lotu dituzuen oski, hortik hasi gara. Gainontzean falta ditezkigunak, Phobos eta Marte, Marteren bi sateliteetako bat delako. Nereida Neptunorena da, Rea Saturnorena, Titania Uranorena eta Caronte Plutonena. Bakarra asmatuta, 10 puntu neskak. Tira. Zondo, Pluton planeta da ez da mini luzeok, badaukazue zer esan. Hori da. Titanen ura gainera, asko gustatzen zaidan kontua da. Irakurtzen jarriko zaituztegu, Asier Leuska. Asier, umetako holan libururen bat gogoratzen zune, maitasun askogaz? Elsa Sheldon, Bitu, txikiarde girena. Bai. baten bat gogoratzen zune, hola, Printze maitasun txikia. askogaz? Printze txikia. Printze txikia, esate baterako. Badaitugulako, euskaraz irakurtzeko aukera ematen dituzten, klasikoak, horrekin egingo dugu jolas, aur literatura nordu maira, Eluska, Euskara, ondo. aur literatura, Asier, baina euskaratuta ditugunak, eta asmatu beharko dugu noiztik irakurtzen ditugun liburu horiek euskaraz. Noiztik euskara. Noiztik euskaraz. Hori da, lotu beharreko, bapareak zuen kasuan. Hau peluska, sorte hon, denpora. Vale. Harry Potter. 2000. Oso ondo. Tintín.
81. Ez? Teo, 81. Kontuz biakatz. Pipi galtza luze, 81. bostak, 81. Bai, Eta sartu da. Sartu da. hartu leku eluska. Oso ausart horre. Asier oso ausart, baina ondo jokatu da. Zelako erraza euskaraz ere noiz jaio ziren liburu hauek, ezta? Bai. Harry Potter 2000 urtean eta bostak 1981 bi horiek asmatu ditugu eta osatzeko falta ditzaizkigunak Matilda 83an, Tintin 72an eta ez dira ale asko batzuk oraindik ere oso preziatuak. Teo 88an, lehenbiziko bi aleak Teo trenean eta Teo hegazkinean izan ziren, datu modura. Eta Pipi Galtzaluze 1984an Asier Eluska bi asmatuta, 20 puntu! Irakurri da dituzu umetan, Bai. loturak Egia egiteko da. momentu, bai bostak eta irakurritakoak garalako. Bueno, mutilek, parietara. Bai, Jokatzeko momentu iritsi da. Aritz, hartu leku emezedez. Bueno, eta esandakoa, munduko mitologia ezberdinetako jainkosa eta pertsonaiak dagozkien lekuarekin lotu beharko ditugu. Aritz, denpara. Isis. Egipto. Bai, Odin. Skandinavia. bai, Trasgu. Celta. ez? Cliodna. Celta. Osondiker, Izanagi. Japonia. osondo, Kawil. Maya. haupa, Trasgu. Asturias. haupa! Azera mitologikoa, ez dakit antologikoa, bai, taula guztia osatuta, haze pareak. Cliodna, zelta mitologiako maitagarrien erregina delako, Kaul Maiarekin lotu duzue primeran, Trasgu Asturiasen, etxe barruan biziden iratxo bada, Izanagi Japonian, Odin Eskandinavian, eta Isis Egiptoko jainkosarik famatuenetako. Bada noski, 6ak asmatuta, 60 puntu! Ondo! Eta, begira, Gonbidatu edo lehiakide iritsi berrian nola ziren aurre hartuta ikustagun orain. Markagailuak zen martxa hartzen duten isil-isilik, proba honetan badakizue, mintzioka, marrazen, nor joango da maitxora? Nik. Vale, ados, Maialenek hartuko du lekua orduan, eta Garazi Erne, bota proposamenak, ea lauak osatzen ditugun. Hortxe kontzeptuak, denbora. Edan, alkola, eajea, mozkorra. Egin zeo zer? Ea marrazen, Gitarra, violina, txanoa, hartza, urtsintxa, eskurra, Venga, bero. kakahuetea zen, telebista, Bai. Bazen? telebista, Maialen bestea kakahueta zen, Kakahuetea. Bai, Oso ondo. Edan. Ireki, tapa ireki, tapa. Txotx. Basoa. Xatoa. Gertu zabiltzate, nondik datorren? Telebista, kaja, ordenagailua, kalkulagailua, arbela, matematika, klera. Berandu. Bai. Bai. Klera bazen. Matxak edo, ardue, salako, Ardoa. behar genuena. 20 puntu zen markagailura, osondo. Zupoz bolirrafoa eta puntatzen hasi. Bai, ez da? Karo, begire, ona. Gauza asko dira, gauza asko dira. Begira, Estimulu asko hemen, Niluzeko platoan. Bai, lanera gatoz. Estimulu gehiago orain, Asier eta Eluskaren partetik. Nor jarriko dugu dantzan? Gaur ni. Asier, oso ondo. Asier. Hartu lekua, dantzan esan dut, baina toka daiteke Holako edozer, inez. denetik. Zuk adierazi, dena delako Asier, beldurrik bat ere gabe, eta ea lauak asmatza dituzuen. Denbora.
ba, imintzioka. Festa, autobusean, manifestazioa. Bai. Etxia, Eliza. Bero? Eliza, konbentua, santutegia, gurutzea, apaiza, mesa, kaliza, domeka. Bero, Jainkoa, Zer da hori? gora, Aldatu. koetea, Aldatuko du. Zagarra, laranja, Ai. mandarina. Sagarra zen. Vale. Pentsatu, irakurri, ikasi, estudiatu. Bero? Toki bat, unibertsitatea, Oso ondo. institutua. Ea, bizkor azkena. Eliza, teiatua. Bero. Ostras, hor, goran, igo, berpizkundia, jainkua. Azuleko zier, mesedez. Eliza handi bat. Katedrala. Katedrala. Bai. Ai, ama. Egia da, eta esirren alde zango dugu, katedral bat xetasun guztiekin margotzeko demora gehiago ere behar dela noski. Gertu ibili gara, dena den, baina asmatzea falta. Oso ondo beste irurak, bai? 60 puntu hau pasu ez. Gran! Ariz eta Iker, Euskal Filologiako ikasleak esan dugu, gainontzean antzerkian edo ari da bietakoren bat? Ez? Ez egun gauetan akaso? Imintzioren bat edo beste izango da, seguruenik. Nor joango da maitxora? Neuna. Iker joango da. Nahiko lan zukaritz trompetiegaz. Bai, Karo, nahiko. antzerkian hasiko. Bai, ez da. Ondo. A ver, zelan hau. Ia. Ea ba, hortxe agertuko dira lau kontzeptuak. Ea ba, denbora. Berriz hasiko gara. Hogixe, atzaskola. Erloju. Ez. Aldatu. Epa. Tenise, raketi, Venga, bero. padela. Bai. Gain. Esku. Txapela. Erregi. Koroni. Venga, bero. Gertu gabiltza, Koroni. Beste bat. Josto, hori. Iparrorratza. Ez. Bizera bat. Kapela. Txanu. Erregin koroni. Bai, orduen. Buruza gixe. Azuleko Iker, princesa bat. Printzesa, bai, erregea, oinordekoa, bat eta beste. Eta gainontzean goizetan, gozaltzerakoan kiwirik jateko eta oiturarik bat ere ez daukazu zuek. Ez, bapez. Horinek ere gaztea dira eta. Ikasiko duzue. Bat, 20 puntu. Guazen hitz eskutura puntuak pilatu behar dituzue, Garazi Maialen nor du emaira? Ni. Bai, zure. Abizik, bai. Bat geratu, beste bat, joan. Oso ondo sinkronizatuta daude gure neskak eta hori da erakutsi Bueno, beharko duzuena hitz eskutuan. Zuen arteko sinkronia, guazen sorteon, denpara. Edan, Jan. sentsazioa, Egarria. Oso ondo. Primeran. hipopotasemia, Gatza. muskuluetan, Ai, karrampa edo, zakit. beste bat, ba, beste. paso. Kalambrea zen. Denda, Salerosketa. okela, Arategia. pertsona, Arakila. No. hilabetea, Urtea. bosgarrena, Maiatza. Oso ondo. Gain, hori ere sartua da. Eta zera batean iruditu zait, birao bat edo zela, baina hipopotasemia hori izango da, giharretan gertatzen zerbait edo, mirreko apunteak azaldu. Zer da hipopotasemia, mesedez?
Kalaudreak. Potasia basok. Potasioa baju daukagunean, bueno, zuei potasio goraldi bat iritsi zaizu, 3 asmatuta, 60 puntu, Egia, entzundakoan, hipopotasemia. Geratu gara, neskak alkarri begire. Zuri esan dizu, niri esan dit, hipopotasemia. Oso ondo, hemen bakoitzak bere taktika daukara. Gainera ni geritu blokeada. Asier Luzka zeuen txandoran jitza eskutuan, eta taktika eskutuak atara beharko dituzu bezau epe. Nordu maira, Asier, hartu leko mesedez. Eta hortxe, esan dakoa, txukun, iasmatze ditugu nor gordeta ditugu hitz eskutu guztiak, sortarik onena guazen denpora. Liburua. Irakurri. Liburu erabilita, ez du balio. Ai. Urrengoa, Bizkor? Errekuperazioa. Azterketa. Ofizioa. Irakaslea. Gorputzean. Txapela. Paso. Janaria. Zagarra. Barazkia. Azenarioa. Azalorea. Brekola. Zelandori. Berdea. Letxuga. Antzekoa. Uaza. Rokolia. Rokolia. Horitxe behar genuen. Eta gogoratu hitzaren erroa ezin dela erabili. Liburutegiaren kasuan pista modura liburua. Ia zain dit. Errazia delako. Azkenean, punturik bat ere ez. Lastima. Bueno, eta txaloak ere, bai. Eta txalo, nazkie, ondo. Anima behar ditugu eta. Bai, eta hitzik txaluk ematen bestiri, bueno, laguntza hori, ezta? Laguntza morala. Nordue, Maira. Aritz, hartu leku mesedez. Azkar. Iker, Aritz, txanda pasa egiteko aukera be bai, hitzoiek. Denpora. Gasolini. Kotxe. Paso. Erregaia zen. Paso. Volanti. Kotxe. Zarati. Zurrundadi, ez da. Jo. Bozina. Oso ondo. Beixe. Iris. Goiku. Bekokia. Uli. Bekainak. Oso ondo. Primeran. Instrumentu. Trompeta. Perkusinoi. Bateria. Paluk. Timbalak. Paso. Txalaparta zen. Piano. Mozart. Elektriku. Ondo, hartu leku Aritz. Ondo. Bai, batzutan paso egin baino, bueltaka nik uste du txalaparta ere aterako zitzaigula. Ez dakit sekula aritu zareten. Txalaparta joz. Ez 6, esan. Ez? Bueno, hori pendiente geratuko da. Primeran bitartean, bi asmatuta. 40 puntu, oso ondo, Markagailuak nola dauden ikusteko momentua da. Irunen eta Bilbon 80 puntu. 80 puntu Donostian eta Eskoriatzan, Ondarroa, Gernikan, 120 momentuz. Monetoibaren berbatatoz, momentuz esaten dugu, hemen puntu asko jokoan daudelako. Gaur berbak liburu honetatik atara ditugu. Koldo Kolomok bildu ditu, Izarbeta Maineru Ibarretako Euskal Izengoitiak dira. Prest? Jokorako? Bai. Garazi izauekin hasiko gara. Guazen, badator lehenengo taula denpora. Indartsua, osasuntxua. Marroa. Indartsua, osasuntxua. Andurra. Asier? Indartsua, osasuntxua. Txantxalana. Indartsua, osasuntxua. Txatxurrioa. Aritz? Indartsua, osasuntxua. Bizkorra. Txikia eta sendoa. Motza. Persona suminkorra. Txantxalana. Indartsua, osasuntxua. Bizkorra. Txikia eta sendoa. Motza. Pertsona suminkorra. Txatxurrioa. Arazi? Indartsua, osasuntxua. Bizkorra. Txikia eta sendoa. Motza. Pertsona suminkorra. Horixe bat daite egun, ospina. Eta bueltan, taula honek, ze ibilbide izan duen, azkenean Garazi eta Maialenen gana iritsita, 2 zuzen erantzun, eta 20 puntu zuentzat. Jarraituko dugu, Izengoitiekin. Asier Luzka, taula zeuenetik hasiko da, eutxi, guazen, denpora. Gizena.
Galanta. Gizena. Potota. Itxuraz eta arropaz pobreen antzera dabilena. Meharroa. Aritz? Gizena. Potota. Itxuraz eta arropaz pobreen antzera dabilena. Bixarroa. Gizena. Potota. Itxuraz eta arropaz pobreen antzera dabilena. Kiskila. Aratzi? Gizena. Potota. Itxuraz eta arropaz pobreen antzera dabilena. Arlotea. Zekena ziztrina franko erreta dagoena. Meharroa. Gizena. Potota. Itxuraz eta Arlotea. arropaz pobreen antzera dabilena. Kitxkila, zekena. Iskila falta egon. Baina egia da, erre botetan ere zorteko gabiltzala, Maialen eta Garazi. Bat asmatuta, 10 puntu zuentzat orain. Aritzeker, hirugarren taula. Eusteako meni, Aritz, guazen, denpora. Arroa. Urdina. Arroa. Moskorroa. Aratzi? Arroa. Txoporroa. Arroa. Tentea. Zakarra, genio txarrekoa. Buztan beltxa. Asier? Arroa. Tentea. Zakarra, genio txarrekoa. Mokorroa. Lerden, airoso, bizi. Txairoa. Gizon emakumezalea. Uztan beltxa. Lagun lodikotea, potzoloa. Txoporroa. Gehiegi edaten duena, ordia. Koskorroa. Ile erdizuri erdibez. Eta esan dugu, puntuek zema dantza egiten duten proba honetan, Asier eta Eluska bikain taula honetan, 6 asmatuta, 60 puntu zuentzat. Markagailuak onela geratu zaizkigu, eta 120 punturekin Garazi eta Maialen, 140 punturekin Asier eta Eluska, eta 120 punturekin daude baita Aritz eta Iker. Ba ikusi duzue, berdinketan, Garazik eta Maialenek 120 puntu, Aritzek eta Ikerrek beste hainbeste, orduan, galdera laburrekin hasiko gara, lehenbiziko bikoteak asmatuko balu, bigarrenak ere bai aurrera seiko genuke, horrelaxe, bikote bat kanpoan geratzen den arte. Garazi Maialen, zein ozeano dago Europaren eta Amerikaren artean? Atlantikoa. Bai. Aritz eta Iker, zein da Europako herrialderik jendetsuena? Rusia. Oso ondo. Neskak, nola esaten zaio ezurrik ez duen animaliari? Ornogabea. Bai? Zein herrialdetan sortu zen rugbia mutilek? Irlandan. Ai, Ingalaterran. Oh, pena! Lastima! Eta honekin txe apurtu da berdinketa, Aritz eta Iker bukatu da, milu zen. Zuen orain arteko ibilbide laburra, gaur iritsi eta bukatu, orain artekoa polita izan da, dena den. Peni izan da. Esan barronen, Euskal Filologiako ikaskideak ere begirariko direla, testigua pasaiei, eta esan beraietako batzuk ere etor daitez. Bueno, gertu, berdinketa bategaz guez, Irlanda eta Inglaterrarekin guez, Aritz Iker eskerrik asko, miluzera tortziarren. Ilazki, ez da erraza izaten, ez dakit segula tokatu zaizun komertzio elkarteren bati izena jartzea. Oso zaila edo musika talde bateri edo poema bateri. Baina egia aldi berean batzuk bete-betean asmatze dutela. Oihartzungo pentsio dunen edo erretiratuen kasua da, esaterako. A ber? Euren elkarteari jarri baitiote gazte izanak. Izena, horixe da, gazte izanak. Oso ondo. Gazte izanak badirelako, eta oso ondo definitzen duelako elkartean nolabait. Orduan, bueno, behon deiela eurei. Deialdia aldi berean, alakoren bat ezagutuko bazen dute, partekatu gurekin. Eta bide batez erronka bat ere, luzatu nahi diegu mi luze guztiei. Ze izen jarriko zenieke, ze izen bitxi berezi, horrelako elkarte, negozio, enpresa berri bati. Partekatu izena gurekin. Jarri harremanetan gurekin eta zuen proposamenak bialdu. Oso ondo, eta txaranga bat beti gazte, hori badagu. Oso ona. Hori oso ona da, bai. Bale, berdinketa eta gero, Garazi eta Maialen ja... Hobeto? Garazi Maialen? Bai. Bai, ondo. Nola esan dugu lehen, potasemia bat. Potasio ni nada. Hortxe, muga-mugan aritu gara, baina azkenean potazioak ere berreskuratuta. Bueno, ba, zerotik hasiko gara. Ja. Zerotik hasiko gara, bigarren fasera sailkatzea. Lortu duzuelako, Garazi Maialen, Asier Eluska, eta berriro be lanean jarriko zaituztegu. Definizioakin hasita orain, guk definizioa irakurri, ze kontzepturi buruz ari garen asmatzea zuen lana. Biok prest, txandaka-txandaka, Arzi Maialen,
Denbora. Leitzako harri jasotzaile familia ezagunaren abizena. Perurena. Bai. Peru protagonista duen euskal novela aitzindaria. Abarka. Bikain. Martin Txikik Basa jaunei abarketan gordeta lapurtu ziena. Probatu? Gorria, no. Martin Txikik Goria, ez. abarketan sartuta. Garia zen. Gari abeslariaren talde ezagunena. Gari. Rock Izarra, ze taldetan? Ertzainak taldean. Ertzainak taldea sortu zen Euskal Hiriburua. Gasteiz. Bai. Gasteizko saskibaloi taldeko maskota. Aker. Ikain. Aker beltz izena duen azkaineko edari alkolduna. Garagardoa. Ondo, etxean egiten den garagardo mota. Artisaua zen. Bueno, esango dugu gariren talde guztien fana, ertzaineken fana, baina maldan bera, zer esanik ez. 50 puntu, neskako ondo. Asier eta Eluska, egia zuek taupadak eta ondo baretuta zen dituztela aspaldi, ez, Eluska? Ez zarete erlaxatu bat ere. Kosta zaigu aurreko fasetik. Balio dezala adrenalina horrek definizioak osatzeko. Ados? Denbora. Toki itxi bateko giroa freskatzeko erabiltzen den tresna. Freskatzeko erabiltzen da. Probatu zerbait. Toki itxi batean freskatzeko haizagailua erabiltzen da. Haize handia badabil, horrelaxe jarriko dizkizu hileak. Arro. Ondo, Pantxoak eta Peiok arrotzeko eskatzen dioten itsasoren izena. Kantauri. Ondo, Kantauri itsasoko arrain txiki goxoa. Antxoa. Ikain, urte osoan antxoak jan alizateko latetan sartzen dituenaren ogibidea. Probatu. Kontxarbagilea. Kontxerbagilea, bikain. Gipuzkoako kostaldeko herri kontxerbagilea. Getaria. Osando, Getariako San Anton mendiak karraskari honen itxura du. Arratoia, hori da. Ratatouille errezeta frantziarraren oinarrizko osagaiak. Barazkiak, zure. Definizioak amaituta erantzun asko zobeto, zeirekin 60 puntu. Ondo. Eroglifikoen txanda, Garazei eta Maialen aurpegi hori zer da, baietz edo ezetz? A ver, Baina nioenik etzaizkio jetxi pulsazio. Ondo. Baina eroglifikoek entzun eta postu da, portxuet. Ia sortea dauen, eta ia lotzen ditugun kontzeptuak, eta ia jolas egiten dugun eroglifikoekin. Lehenengoa dator, denpora. Inauterietan ikusi ditut. Bai, baderantzunaren zati? Dauni. Jo aldunak. Oso ondo. Oso ondo. Txalo gure neskei. Jo, Al Pacino, Al eta Dunak ikusten genituen. Oso ondo. Jo aldunak ikusi ditugu inauterietan. Bale. Batetik bat, ia bitik bi lortzen dugun, denpara. Eskontzan egin zenidan. Biesku. Esku baderantzunen zati. Esku txiki. Esker. Antzeko. Eskuin. Txiki ez. Esku gazte. Ez, gazte ez. Esku txipi. Eskua baderantzunaren zati. Esku muinak. Ia, eskontzan egin zenidan, aur eskua. Aur eskua. Aur batena zen. Hori mirrean ere ikasiko zenuten oski bereiten. Aurreskuak, Egin diozu, aurreskurik inori? Bai, eta ez dut uste bereziki eskertu didanik. Anaiziri, seguro. Ze jende animatzen da, baina gero... Bai. Bueno, ateratzen dena. Aurreskurik inori egin da? Bai, ez da? Behin baina gaizki. Bai, nepo bai. Eta mirra ondo gainituzkero, guk ere ingo dizuegu. Apuntatzen dute. Bai, apuntatu. Etorriko gara. Hirugarren eroglifikoa de, adi, badatorreta, denpora. Elizan horrela jartzen dira. Beloniko. Oso ondo. Bale. Belau ni koko herria. Belauniko. Bale? Bikain asmatuta, bi zuzen erantzun da, 60 puntu, neska. Oso ondo.
Bale, beste behar dugu. Asierrek, haupan eskak, nola esan duen? Ondo, lehiakideak animatzen. Asier eta Luzka, egon dielako, ensaio txiki bat egiten, bestien eroglifikoekin. Bai, ondo. Ia zeuenak, Ia. nola data zen? Guazen, lehenengo denpora. Galdu egin gara. No. Non, Bai, non? non, ilargi, Ez, zer da? Gau. Bai, non gau? Gaude. non gaude. Non gaude. Osondo. Macron ikusten genuen frantsesez non gaude. Galdu egin gara non gaude. Milusten. Asierrek jakingo du, basoan eta orientatzen, baso zaina izan da? Orientatzen? Bai. Bueno, tira. Ba. Ez galtzeko modua behintzat. Bueno. Zerura begiratuta, Asier? Zerura begiratuta? Ez astrozalez naiz aurreko programan argi geratutan, ez? Bueno, badakigu non gaude. Bueno, Hori importante. Bigarren eroglifikoa dator, denpora. Ea azkar etortzen diren... Bezero asko. Bezeroak. Bezeroak, hori bai. Beta zeroak, bezeroak. Asko, izan zaitezken be bai. Osondo, bezeroak. Ba guztiak asmatuta, momentu zi hirugarren ere asmatzen dugun, denpora. Ze abeslari handia zen, Hori Jiman Atxebarik, eman... Iman baderantzunan esati, Imanol. Imanol, bikain. Zer da, hau? Iman, atxebarik, iman. Ola, abarik, ol. Imanol. Ez dakit ingurua maduzuen Imanol horrela famaturen bat, treberen bat bereziki, pista modura balio izan duena. Ez. Egia da, Garazita Maialen ere lur jota ez dugu esango, jotama bai geratu zareten, nola asmatu ote duten. Eta hiruak asmatu ere 80 puntu denera. Ikain, Bueno, break txiki bat, Garagunetik etorri zaizkigun lagunei txalo handi bat emoteko. Aupa! Artistak, hauek ere astronomikoak, gure izarrak. Orain txalo asko, eman behar dituzue prest. Bai. Bai, bale. Bueno, baldin eta lanak ondo egiten baituzte. Esaldi bihurrietan, ez baita errazena, Garazita Maialen, badakizu, bakoitza pista ere izan daitekela, gero kontzeptu bat jokoan. Biok prest, ea ba, demora. Bilbon. Ez? Korrikaren. Korrikaren 19. edizioa. Bilbon. Ez? Bertan hasi. Eta Bilbon bukatu zen. Eta Bilbon amaitu zen. Osondo. Primeran. Osondo. Dauden hitak behar ditugu, noski. Bukatu baino amaitu zelako kasu honetan, baina oso ondo antolatuta. Bokalak osatzera orain. Ados, bigarren esaldiaren txanda, demora. Ara. Ez da ara. Aro. A eta beste bokal bat. Ari. A eta beste bokal bat. Are, aro, aru. A eta beste bokal bat segidan. Ara. Ae. Ez da Aire. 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 Az. A. Aire. A. H ondoren beste bokal bat. Espiko. A da. Piko, izpiko. Aire. A. Bueno, ez dute zer esango oso pista nadalako. Bestak beste. Hortxe dago. Aire, urrengo esaldiari ere. Batzen antolatzera. Demora. Aldudeko. Ez? 80. Ez? Amasei. Ez? Eun. Eun eta 86. Eta 86. Urte ditu. Urte ditu. Aldudeko. Ez? Aurrez. Aurrez? Baitzen. Ez? Aurrez? Aurrez. Aldudeko auzoa baitzen. Aldudeko auzoa baitzen. Oso ondo. Ondo, Oso ondo. Ordenatuta gai. Primeran. Ea bokalak osatzen, eta eman dago pistak ere, bi bokal segidan ez, ea laguntza dizuedan. Ados? Demora. Bertakoa. Baina. Baino. Bai, baino. Aratzen. Artzain. Artzain. Zan. Aurretik bokala? Ez. Ezagunagorik ez dago Euskal Herrian. Ez dago Euskal Herrian. Bikain. Oso ona, Bikain. 3 arraz asmatuta, adi, 80 puntu bialduko ditugu zuen markagailura. Garazi Maialen eta arrastuek diote, Korrikaren 19. edizioa bertan hasi eta Bilbon amaitu zen, 186 urte ditu aurrez Aldudeko auzoa baitzen, bertakoa baino artzain ezagunagorik ez dago Euskal Herrian. Zer da? Non gaude? Zakigu non hasi zen kauen.
Azparne, esaten. Azparne. Azparne, ikus dezagun. Urepele. Urepeleko hartzania. Hori da. Aire aizpak bertakoak zirela. Bueno, talde ezaguna. Zuek ere askotan abestuko zenutelako. Nunago eta... Azparneko hartzaina zuek igual, kasu honetan. Ostra! Vale. Orain, pista orain sartu zaizue, ados. Bueno, txalo bero bat, Bueno, eta korrikaren 19. edizio zoragarri hori bertan egon ginela irteeran eta bikainak izaten direla guztiak. Komodin barik, geratu gara, baina puntu asko bilduta bai. Ia, sokatirerako baliogarriak diren. Asier Eluzka, komodina albara asko zeleto. Dos, erago esaldi batzuk antolatu, besteak bogalez osatu, lemizikoa, hementxe dator, denbora. Telebistari. Ez? Euskal Herria. Euskal Herria. Telebistari. Telebistari. Euskal Herria telebistari. So. Eduki zuen. 22 denboralditan. 22 denboralditan. Rimetan. Sondo, Lemiziko antolatuta. Asier, zer? Asmatuta. Ba, interesgarria aurpegi, jartzen. Esan, nirea da. Betikoa. Guat errurik nik interesgarria banaiz. Urrengoa, ez talde interesgarria da ere. Denbora. Euskal. Kulturan. Ez da aurretik bokal bat? Bota? Aktoren, arrobi, emankorra, izan. Bikain. Oso no. Horain zu aurpegi, Asier? Berai jartzeko esan dio. Euskal Telebistako arotzari eskatuko diogu maila igotzeko? Ja, egia da. Nire fizioa eskertuko du. Bueno, nire fizioa gustora dago, ze joaten naiz, orain segulako mina hau dalako. Dinot, makurra hau ezin delako egon. Dena ematen dugulako hemen, lehiaki den alde. Ados, bitik bi, hirugarrena. Demora? Telesaia. Ez? Galesera. Utxez eginiko. Telesaia. Ez, galesera utxez eginiko. Araneko. Telesaia. Ez, Araneko. Jendea. Du oinarri. Ez. Telesaia du oinarri. Bai. Sartuko. Bai. Eta izerrik tantak ere bai, Berotzen da hemen, Han bezala hemen. Ze polita. Temperaturak gora egiten duenean milu zen. Laukotea osatuko bagenu orduan bai, sekulako txalo zaparra da. Bai. Ea ba, bokalak osatzera. Denbora. Kontxi Odriozola da protagonista. Kontxa. Kontxi. Eta kontxi? Kontxa. Eta kontxi? Eta kontxa? Kontxo. Eta kontxo? Kontxu Odriozola da protagonista nagusietako bat. Kontxu Odriozola? Du protagonista nagusietako bat. Protagonista nagusietako bat hori bai, Baina du, Ez da, Laura kasmatuta 120 puntu. Asier Eluzka zuen markagailura, 8 puntu zaparra da. Kontxe. Eta pista karrastoak. Euskal Herria telebistari zo edukizuen 22 denboralditan euskal aktoreen arrobi emankorra izan da galesera utxez eginiko, Araneko jendea telesaia du oinarri, Kontxu Odriozola du protagonista nagusienetako bat. Zer da? Goenkale. Ikustezagon. Bai! Komodina! Asier Eluzka bikain, komodina. Ba, markagailuak... Nahiak barkatu ezkera, bestia ezin dut kendu horrein. Bueno, eta utzeko didazue, kontatzen, maitasun askorekin gogoratzen dugula Kontxu, bestak beste, egon ginen gu kamerino kide ginen. Momentu batzutan, bai. Zoragarria, aztezina. Kamerino haiek hitz egingo balute ez da? Zoragarria zen, makume zoragarria zen. Eta gu esan da, sokatirela joan aurretik markagailuen errepasoa, Garazik eta Maialenek 200 puntu, Asierrek eta Eleuskak 270 eta komodina. Hori da. Puntuetan errenta dago, eta gainera komodinaren jabe ere badira, baina gora potazio horiek... Ja, bai. Sokatira, prest? Danok prest? Guazen, sokatira eragoaz. Eta neskak zeuekin hasiko gara. Guazen, denpora. Zein da The Rolling Stones taldeko abeslaria? Mick Jagger. Bai. Asier Eluzka, jarraituko dugu. Denpora. Zenbat silaba deitu txatxamatxarin natzuk? 7. Osondo.
Garazi Maialen jarraituko dugu eta denbora. Urteko zein hilabetetan ospatzen da Nafarroan ez? Paso. Urrian, nola du izena realeko gizonezkoen taldeko entrenatzaileak? Paso. Imanol Alguazil, munduko zein tokitan sortzen da oxigeno gehien? Amazonasen. Ozeanoetan. Zein da munduko hegaztirik handiena? Albatrosa. Ostruka, nola du izena Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakariaren bizileku ofizialak? Julia Enea. Osondo. 83 puntu joan dira, Asier eta Eluskaren aldera. 27 segundotan, Segundo bagoitzeko zenbat puntu galtzen den. Orain, soka sikera. Eratu da, norabidez aldatu ere bai. Asier Eluska, segulako errenta dago, baina, badakizu, hemen puntuei eustea dela zuen lana. Animo! Denpora, zein animali euskaldunen memoriak idatzi zituen Bernardo Atxagak? Bella. Osondo. Garazi Maialen, zeuen txanda? Denpora, zer da partxizean sortea banatzen duena? Dadoa. Osondo. Hemen ere dadoa airera gotatzen da batzuetan. Zortea lagunden bitartean, segi aurrera noski 121 puntu zuen aldean, Asier eta Eluskak 349 puntu, eta komoina ere bai. Denpora, zinematografoa zeina nahiek asmatu zuten? Paso. Lumier, ze lapurtzen zuen gauero zuretzat kentzazpitaldeak? Ilargia. Osondo. Eta gutxu gaude, ere argia ikusteko. Komoinaren argia ere hor ikusten da, bada ez bada, gogoan izan erabiltzeko dagoela. Garazi Maialen. Neskak, denpora, nor da La Gioconda margolanaren egilea? Leonardo da Vinci. Osondo. Asier Eluska, denpora, Gipuzkoako zein herritan jaio zen Jorge Oteiza eskultorea? Orion. Osondo. Aurrera goaz, neskak, denpora, San Antonio egunez zenbat bira eman ohi zaizkio Urkiolako harriari? 3. 7. Zerra estertzen du biologiak? Animaliak. Izaki bizidunak. Izaki bizidunak. Nork hartu dio lekuko aiera idiezi gaueko gaur egunen? Paso. Nerea Reparasek, zenbat peoi daude xake taule batean? Zenbat, eh? Peoi. 8. 16. Nok esan zion Maritxuri norazoaz eder galantori? Bartolok. Bale. Eta biologian ere gertatu zaigulako hor, lehenbiziko erantzuna hartzen dugu kontutan, hori ezen zuzena. Eta egia da, erabat iraulita daukagula markagailua, 330 puntuko aldearekin Asier eta Eluskak 400 puntu dituzelako, komodoina ere bai, 30 segundo, sokatira burutzeko. Guazen, denpora, zein da Europar Batasunera gehitu den azken herrialdea? Komodina. Kroazia. Kroazia, eta erabili dugu, ondo erabilia, oraindik ere denbora pixka bat falta delako, eta puntu batzuk ere badirelako, beste aldera pasa litezkenak. Eta Garazi eta Maialenek ez dieten eusten. Animo neskak. Guazen, denpora, Ameriketako estatu batuetako zein hiritan banatzen dira Oscar sariak? Los Ángeles. Osondo. Asier Eluska, denpora, zein da heriotza gehien eragiten dituen fenomeno meteorologikoa? Tximista. Osondo. Garazi Maialen, denpora, zer da idazkera musikalean musika notak idazteko erabiltzen den sistema? Pentagrama. Osondo. Asier Eluska, denpora, Ipar Euskal Herrian, euskal kultura eta hizkuntza ardatz duen musika jaialdiaren izena? Euskal Herria zuzenean. Osondo. EHZ. Eta zuzenean zuek, alde batera eta bestera, sokatira bizi-bizia ikusten ari gara, 2 segundo besterik ez. Animo. Denpora, zein lurraldetan dago Bernedo, herria? Bizkaia. Araban. Amaitu da denbora. Egia da amaiera aldera sokatira bizia ikusi dugula, ordurako hori bai puntuak erabat iraulita zeuden eta denbora bukatu denerako honelaxe markagailuak. Garazik eta Maialenek 86 puntu, Asierrek eta Eluskak 384. Garazi Maialen, baina beste aukera bat urrengo milusten, hor berdinketa gaindituta, gaur oztopoz oztopo izten eskak, urrengo milusten zer gertatzen den, eskerrik asko! Gero arte! Eta iritsi gara finalera, beste behin, bigarren saioa eta segidan bigarren ez Asier eta Eluska finalean, sofa bat erostea zelako asmoetako bat edo asmo nagusia. Bai, hortan nago, niño. Ari gara pizkanaka sofa horren kalitatean ere gora egiten,
Bueno, simpliakin konformatzen gara, gero soberan badao, ez dakit jarreko beste zeu. Baina, zema jesarleku, karo, sofa oso garestiak diez, Hiru fijo izan bera. Gero materialak, Claro. neurrira egin. Errez garbitzen dana eta kolore Erraz iluna. garbitzen dena, sofritua. Merkatxu eta sufritua. Sufritu da beraiek, ze tribuaren berbetan ja euren burua kanpoan zuten, baina sailkatu zarete, 384 punturekin sailkatu ere, hoiek euro bilakatu eta aurreko ipilatuta 570 badara matzazu irabazita, eta erne gaur zakuan jokoan, 4.530 euro. Haupa! Haze sofak! Neltzako oparian zat, behantzako sofa, nik ez zer beharko, ez? Ahia da. Bueno, zuk esertzeko aukera, igual. Gonbiatut etarteka, etxerata. Literatur zaliek, sinema zaliek, musika zaliek. Bai, honea llegatzen zan arte, klaro. Hori be, bai, biografia zaliek. Ez bereziki. Ba, ikusiko dugu hemen artistak eta biografiak gustoko ditugunak gaur gozatu egingo dugulako finalean, zakuaren bilagoaz. Artista ezberdinak jaioterriarekin lotu beharko dituzu eta eremuak gaur Mexiko, Kolombia, Argentina. Jarraian zinema zuzendari, aktore, margolari, abeslari, idazle eta eskulturgile. Batzuen izanak ikusiko dituzue, guztiak Latinoamerikarrak dira, eta zuen lana bakoitza bere sorlekuarekin lotzea izango da. Asier Eluska egingo dugu jolas? Noski. Bai. Oso ondo. Gure lehenengo artista, Fernando Botero izango da. Zeak egiten ditu naz, eskultura volumeneko... Bai, horrek, bai, pertsona potoluak, ero... Bai. Baina oso politxak, baina nungua da, nire jari pez. Mexikarra, kolombiarra, argentinarra da, Botero. Ni pista bakarra, ez da pista, fiatzeko pista, baino Botero beste bat ezagutzen dut kolombiarra dena, ez daukana zer ikusirik, arte munduarekin, baino hori etorri zait bapatean. Zantzurik ez? Apez, nik ez dakatea. Kolombia? Bota, emon. Kolombia. Mercedes Sosa. Argentinarra, ez? Argentina. Niki, zait. Bai, ez dakit, ez? Ziurrez, baino... Abizena, bai, tortze gatzu. Argentina motzat? Bai. Bai. Nik uste baietz, kasik ziur nao. Gero igual. Argentinan jarri dugu. Natalia Lafourcade. Bai, dirudi Argentinakua, solako abizenak ez dira Argentinakua. Pues tokatia ipez. Natalia Lafourcade, mexikarra, argentinarra... Argentina... Bai. Venga. Venga, palpito matozko. Bai. Mexikon zalantza geratzen zait, baino... Baina, bueno. Ez. Este bata zen bestea. Urrengo da, Jorge Luis Borges. Borges idazlea. Bai, hau argentinarra edo mexikar. Jo, ostras, txagal, que desastre. Nahiko izen ezagunak irtetzen nahi da, baina hortik eta jatorriak egitera. Borges nik esango nuke ere bai argentinarra. Baina ziurreon gabe. Nigatik Argentina, baina bueno, zakit. Listo, ya está. Barea jakta ez. Borges, Argentinan, jarri dugu. Mexiko etorri zait. Bata zen bestea. Beste idazle bat, Gabriel García Márquez. Kolombia. Hau bai, hau kolombiarra, ez? Bai, ez? Edo? Txoin. Kolombia, Mexiko. Bai, batero bestia da. Bai. Gabriel García Márquez. 20 años de soledad. Bai, Kolombia etortze jat, baina ez dakizai txikan, Kolombia. Venga. Kolombia, jarri dugu. Alfonso Cuarón. Cuarón. Hauzein da. Ez jakitetik, ideia erik ez izatera Zinemagilea, pasatzea. México, Kolombia, Argentina. Zinemagilea. Alfonso Cuarón, zinemagilea.
Kolombia, ero azken aldixan pelikulak, Kolombiako pelikula asko ero aidea taratzen, ez? Baina beste herri batzukin be... Fonso, Kolombia? Eka, venga. Bota. Kolombian jarri dugu eta azkena. Frida Kahlo. Mexiko, ez? Bai. Bai, ez? Bai. Nik uste baietz. Ziurrez nago baino, nik uste baietz. Nik esango nahan, bai, ni Mexikorekin relazionatzen do, bino... Baina beste nun baitxen jaixotakoa da, ero... Euskalo. Txe, nungoa da, nun jaio zan. Ja, karo, eske... Hoxe... Mexiko? Venga. Jarri. Listo. Jarri dugu Frida Kahlo Mexikon, zemuzko itaia, egin dugu? Ego Ameriketatik baino galduta. Hori da, ezagunak bai, baina... Baina nungoak diren. 4.521 euro ditugu. Miluzeko sakuan, sakua betetzen une oro, eta ia gertatu den, gaurko sakuaren bilonetan. Mercedes Sosa, hasi errezaten zenuen, iaia, seguru, Argentinan. Bai? Hori da, Argentinako abeslaria, berea da besteak beste, Alfonsina y el mar izeneko kantua. Eta gracias a la vida que me da tanto. Ondo. Frida Kahlo. Zalantzak Frida Kahlorekin? Nabarmen txuen hoi ikusten gendun, ziurtasunik gabe, baino ez? Bai, Frida Kahlo. Margolari ospetsua. Bai. Zalantza barik mexikarra, Frida Kahlo? Bai, Mexikoren ikurrezagunenetako bat. Bertan jaio eta bertan hiltzelako. Koiokanen, etxe urdinean. Ikusgai dagoen leku zoragarrian. Urrengoa, Jorge Luis Borges, idazle ezaguna. Norden bai, Asier Eluska, baina jatorria. Argentinarra? Oso ondo? Zuzen, fantasiazko ipuin bildumen egilea. Eta entzungarria, Eluska esaten zenuen berbetan inoiz entzun barik, orain bideoak eta gertzen dira sare sozialetan eta zoragarria. Borges entzutia beti. Fernando Botero, eskulturgilea kokatuta izan dugu, volumenezko artelan noiek pinturak eta eskulturak eta egiten zituen Botero. Kolombiarra? Bai, trukakia dator. Eta zure lagun Botero zer da, Kolombiakue? Laguna ez dut. Ez dauka zer ikusirik. Baina etorri zait, ni txirrindulari zalea naiz eta Botero egontzen, oindala, marka da pare bat txirrindulari oso on bat. Kolombiarra zen eta ura etorri zait. Txikiak izango dira. Lagundu ditu, zikira. Trukaki erabiliko dugu bai edo ez. Zalantza batzuk egon direlako. Nei hola bapotean datorki dana, zalantza, besteak ere zalantzan dauzkagu, behintzat, ez? Bai, ez dakigu. Gabriel García Márquez berriro zalantzan jarri naue, Kolombiarra haute den edo Mexikarra haute den. Ja. Pistarik, Gabriel García Márquez, Kolombiar. Mexicano, hobeto ikusten dut. Zalantza gehatzen zai baina hobeto ikusten dut, Kolombian. Bai, eta venga, ez dugu erabiltzen, ez? Total, ero... Hala, venga. Ale aiak eta ez. Bai. Ez dugu erabiliko trukakia. Ez que zakigu. 4.521 euro, Gabriel García Márquez, Kolombiarra, zalantzak, Kolombiarra? Bai, zuzen. 77an argitaratu zuen 100 años de soledad, gerora literaturako Nobel saria ere jaso zuen. Urte askotan erbesteratua Mexikon. Asier, eta horregatik, sortzez Kolombiarra, baina Mexikon bizitako urte askoz bebai, Makondo zoragarri hori Kolumbia dalako, ustezko Makondori. Alfonso Cuarón, zinemagilea. Bestak beste Roma pelikularen egilea. Zalantzak eta Kolombian jarri dugu. Kolombiarra da? Mexikarrak ziren biak! Lastima, beste biak faltaik dezigunak. Mexikon kokatu hartziren. Baina izue, bueltak aditu barren primerako lana. 570 euro pilatuta dauzkagu.
Eta sofarik akaso ez, baina miluzeko tronua hartuta daukazu erabat. Bitik bi final, hori bat da. Asier Eleuzka eskerrik asko, eta ederra, ze final zoragarri egin dugun, etxean gozatu zuie, seguru baietz. Harriko egitera, bai? Bai, hori txaroten egoten garelako, venga, harriko egin eta gero gabon, Agur!